azkenien rubiak etxen gitxienez, gero eta nortasun gehiago hartzen doa, hori pentsetan dut, edo gitxienez ez dugu galdu nortasunik, hori garrantzitsu edabe bai. Baina nik uste dute aurrerantza goazela astiro, eta azkenean rugby balor eta gauza asko ondauzka, eta uste dut azkenien jendiek hori ikusten duala, eta beste kiroleko guraso eta jendie generalien rubiagatik apostu etxen dau bere semiek eta sartzeko, eta horiek etxen duena da, azkenien familia onditzen joatea, azkenien ni beti esan dut, dekogun komerzial honenak gure jokalarizek direz. Klasien, 4-5 jokalari badau, zoiek azkenien egiten dute efektu llamada, besti deitzen doaz, orduen, bai, egizan ni pentsetan dut, ondo goazela, gauzak ondo egiten gauzela, eta hasten goazela, así que, sí, bai, gaur puesta en esto a todo tren. Zenbat neska mutil daukazue talde guztietan gutxi gora bera, eta zenbat talde dago Getxo-Rugby taldearen klubeko hori armaietan? Bai, a ber, nik hasi gaderen, badekot, datuek badekotez. Jokalarizek 456 fitxa deko guz, gero sosilloak 800 bat inguru, horiek ez tekut ja inzazki, baina hor gabiltza, beti batzuk gorako bera. Eta, esan dakoa, eta gero, azkenien, gero badeko beste datu bat, pentsatzen gu, rugbyan indirektamente dauzen pertsona horiek municipioan, azkenean, hori, gero familiar ja kanpoko izeko sabak, aitzitxa mamak eta hori guztia hartunde, klubaren inguren, 5.000-6.000 bat pertsonara elirtzen garela, getxo barruen. Hori dateko guzen datuek. Baina, egie da, azten gozen einien, datu horiek igotzen da zela, así que, bai, posik. Eta gero, eta urtero, pizka beste talde bat, gutxi gora bera, aurtengoa tutxekoa, eta hori, beste motatoko rugby bat da. Bai, azkenean, rugbya esan dudanez, jendie gure deu jarraitu lotute, eta hori, bai, talde berrizek federatuak, edo bai, talde berrizek liga berriak sortzen diren einien, edo aztenak sortzen, adibidez, tatxekoak. Orduek azkenen hori txendu bai, familia gehitxie, eta batez ere, zelai arazoak eukitxe, porque jazgie da, koste etxen jakule faduran sartxie, baina, guk azkenen esaten dugunen, donde entramos 3, entramos 4, hori klaru dekogu. Orduan, inoz ez dugu inorre kanpoan usten, eta azten jarraitzen gu. Eta hori da gure galea gure helburu, eta hori propositoa gazkarraitzen gu ondino.